iraganeko gakoak. Orainaldiko egoera. Etorkizuneko proposamenak. Arabako esperientziatik abiatuta, ze paper du bertsolaritzak erdalgunetan? Galdera hori erantzuten saiatuko gara gaurko programan. Horretarako elkarrizketatuko ditugu Oiane Perea eta Uxue Diaz de Cerio. Euskal kulturaren eragiletza masterrean egindako master bukaerako lanean, ze ondorio atera dituzten jakiteko besteak beste. Bertsorik ere ez da faltako Astigarragan, kronikako urteurrenaren harira egindako jaialdia eta Arabako kuadrilarteko finala eskainiko dizkizuegu. Abiatu gaitezen Arabako esperientziatik erdalgunetako bertsolaritzara. Kubako gerra edo fueruak biba, orain eolikuak atzoko bida. Aldia egon arren, izkitik izkira, erreka honek dauka, berezko diztira, kronikara tira, erantzi satira, hain zuzen hori da urumea jira. Itz lauz bezala bertsoz kontatu dira. Itz lauz bezala bertsoz kontatu dira. Euskal kulturaren eragiletzan etengabeko prestakuntzako masterra egin dute Uxue Diaz de Cerio eta Oiane Perea Arabako Bertsozale elkarteko langileek. Master bukaerako lan bezala, Arabako bertsolaritzari begira jarri ziren eta bertsolaritza erdalgunean iraganeko gakoak eta egungo egoera, Arabako esperientziatik abiatuta etorkizunerako proposamen bat izenburuko lana ondu dute. Eta gu, eurekin jarri gara etorkizunera begira. Oiane, Uxue, zein da gainontzeko Euskal Probintzietatik Arabarekiko dugun irudia? Ezagutza falta izango litzateke, nabarmenena, agian aurreritziak ere, eta, bueno, igual Gasteiz pixkatxoa gehiago ezagutzen da, baina herriak esango nuke 0. Jakintasun hori izan liteke gako bezala, ez? Gu geuk ere Araban Gasteizik irten eta herrietara jo behar dugula, ez? Batzutan, eta ikusi zein den errealitate hori. Eta Arabako bertsolaritzaren iraganera begiratuta, etorkizunerako gako asko topatu dituzue? Bai, batzuk. Topatu ditugu zer gauza egin diren ondo, zer gauza agian deskuidatu egin ditugun, eta gero ere nola aldatu den hainbeste gizartea, azkeneko iaia 10 urtetan izan da bilakara izugarria, Euskal Herri osoan gertatu den zerbait da, baina guk ere, errealitate berri honetan, klabe berri batzuk edo hemen joko zelai honetan aritzeko beste klabe batzuk bintzat atera ditugu. Dekalogo bat sortu du lan honen bukaera edo ondorio gisa, eta horri helduta gabiltza. Baina, gakoiek zein diren eta ea bidea guri ere argitzen diguzuen. Ea, saiatuko gara.
esaten dute bidai guztik izaten dutela lehenengo pauso bat, eta gaurko, fijatu bazate gaurko kronika, 8.881 garrena zan. Baina, karo, 8.881 izateko lehenak ere izan behar du. Ez dakik goguan daukazuen lehenengo portadaua, eta ua egiteko ibili gintiun komerik. Goatze altzeate, gara egitaz. Azken orduko arnas ustea, arnas austeak, zenolako kontrasteak, dena prestatuta antxe geunden, gu hasi berri trasteak, baino albiste on bat etorri, lotuk zeudenak askeak, ta titularra gora San Juanak, ongi etorri gazteak. Eta bidea alaxe joan zan, gaur garbitu bihar loitu. Titularronak ta argazkiak, enfokatu eta doitu. Arrasto handirik ez genduenak, pixkana oitu. Lehen pausuak oroitzen ditut, naiz nahiago ez oroitu. Nun baitetikan hasi behar da, ondoren bide ederrak. Teknologita ordenagailu bagenitun nahiko gerrak. Baina nolabait zuzentzen ziren ustekabeko okerrak. Ekipo ona gendun atzetik, eta horrixe eskerra. Hogeita 5 urte pasatu dira, ia izan zan antzinean. Gaur dagon leku bere berian, Larramendiko iskinan, bulia batian aritzen ginean, irazu zure antzinean. Inoiz ezkera aserratuko, anaserrau ezpaginan. Auzori gauzo ibiltzen ginean, altzan guztia pasatu. Sagardo proba mustxapelketa, jungabe ezin geratu. Zenbat lan klase egin behartzan, ila ezin gogoratu. Gu kazetari joaten ginean, eta bersotan bukatu. Irazu aritz eta irurok, pausoz pauso katez kate. 5, 7 eta 8 urtean, aritu ginean jotake. Gaur irripartxu gogoratzen dut,
damurik ez daukat bate, baina onaino ekarriutenak gukaina indar badaukate. Euskal Kultur Eragiletzan masterra egin berri duzue, eta master bukaerako lan bezala aukeratu duzen gaia Arabako esperientziatik abiatuta bertsolaritza erdalgunetan. Zergatik gai horren hautaketa? Horrek eraman gintuen masterrera, ez? Bueno, azkenan gure jardun eremua erdalingurun batean bertsolaritzaren aldeko lana egitea da, ez? Eta bueno, hortik nahi genuen hausnarketa egin, eta bat zetorren gure... Momentu hortan, bazazenan zurrunbilo batean egunerokotasunean da egin, ez? Eta bagenula momentua behar genuela gelditu pixkat, hausnartu, pentsatu, bai, zerbait Masterra konkretuan egin jarri. bitartean ere, sortu zitzezkigun zalantza edo guztiak lanarekin, gure egungo lanarekin lotuak ziren, orduan ez zegoen ihesbiderik. Eta non kokatu duzu ikerketa edo nondik abiatu zineten? Bazaden horra puntu batzuk, ez? Ruben Sánchezek historia labur bat egin zuen bere momentuan, 2006 ostu zela orduan. Gero 2013an derrepente bertsoa jardunak ere egin genituen, da hor, bueno, urte batzutarako abia puntu izan genuen. Oinarri teoriko bat jarri zen nahiko baliogarri izan dena, eta dena oraindik ere. Eta berriz ere behar genuen, ez? Berriro ere atzera begiratu guzti horri eta heldu, ez? Eta egungo datuekin, egungo egoerarekin, horrela begira jarri. Bion artean egin duzuen zerbait da, baina norekin gehiago egon zarete lan hau osatzeko? Lankideekin, lehenengo gauza, ez da, lantalde ederra daukagu. Erotu egin ditugu, lankideak, apuro bat. Zuzendaritzakideak. Eta, bueno, gero prozesuan hori egiten ari ginen gauza puntualen behaketa zehatzak egin genituen, eta baita ere elkarrezketa luzeak. Aukeratu genituen 6 pertsona, eta gertukoak, euskara teknikariak, gazteak, pixka perfil ezberdinetako jende bat. Bai. Gaur egun kazetaritza ikeragarri aldatu da, eta edabideak ere bai, poliki, edo ezain poliki, paperak pixua galdu du, indarra galdu du, eta informazioa beste bide batzutatik, mugikorretik, gehien bat, eta internetetik, eta sare sozial diferentetatik iristen da, eta notizik ere esaten da, sakontasun gutxia okin lantzen diala, aur notizia dana bihar periodikoan perean ateratzeko berandu da, gauza asko aldatu da. Eta kronikak ere bilaka eroi egin du. Andoni, kazetaritza, ikasketa egina, eta gaur egun kronika nahi dana, hau oso modu naturalian bizi du, baina Maialen nostalgikagoa da. Maialen falta motatzen du lehengo kazetaritza eta periodikoa letze hori. Berdin da gerra izugarri bat edo barrioko sestra. Dena da foto eta titular ta musika soinu estra. Lehen komunera periodikua eramaten zamba ezpa. Orain aurrian papera eta atzian paperik ez da. Tazuk papera aurre atzei urte luzegotan opa. Naizta auzotan kasikan ere gerra dagon ate joka. Musikartean jakin aldela datu sakonen bat bota.
probatuzkero informatzeko bideona da TikToka. Ai sentitzen dut sare txinata horretan ez baina izari. Instagrami eta Twitterri ere ez diet segitzen adi. Begiratu bat egiten diot nik goizero kronikari. Telefono bat duen edo zein da gaur egun kazetari. Ta bidaltzean guk viaje bat daukagunez aurreztua. Bulego bueltan estimatzen da argazkilari prestua. Orrialde bat degu kronika, motxa laburra estua. Ta goitik bera leitzen duenak altxa dezala eskua. Ikusi dena ikusten dugu pantalla telebistetan. Gazteak ere mobilei beira gela itxita krisketan. Eta zer esan hezkuntzaren pedagogia tristetan. Dena pantailan ahaztu eingo zaigu idazten eta hizketan. Joera zarrak galtzeak sortzen dizkizu zenbait ernegu. Kazetariok bide horretan ezkera zure eredu. Ba jakintzazu papera ia guztiz kentzear gaudegu. Baina zu pozik mantentze asmoz bat inprima dezakegu. Irati, atzeko hiru horiek etorkizuneko robotak dira. Zer eginkizunetan imaginatzen duzu bakoitza? Transhumantzia aurrean dugu, ze aldaketa brutala, metalezkoa bihurtu zaie, gorputz osoko azala. Naiz pertsonentzat aldaketa hau, izan daiteken itzala. Xabi Antia bihurtuko da, Xabi Antia bihurtuko da, erloju bat puntuala. Naiz erlojua izan ninteken, pentsatu ondo ganoraz, oso erraz nilokartu oi naiz, eta gustatzen zait loaz. Eta erloju gabe Irati, ordea zu nora zoaz. Alare beti berandu noa, alare beti berandu noa, metalezko hanken pausoa. Segurtasuna zaindu behar dugu, ta ez noski edo nola, oliozkoa bihurtu
Ahaztuko zaizu, zainetan duzun odola. Hilerik ez duzu ez izango, ta garunean oskola. Eskumuturrean bilabana, eskumuturrean bilabana, taldaketan bi pistola. Errobot muniparena igual, gauza honegia ezote da, behar denean gazteak jotzera, segituan junparkera. Halakok hilerik izeta ezeta, ondo kabletik kablera, eta irautza egingo dugu, eta irautza egingo dugu, burusoiekin batera. Ta aurrera jarraituko dugu, noski eugenesiarekin, eta robotek hartuko dute, hainbat bastereta izkin, iturriotz manos tijeras, bihurtuko dela jakin, ta ebakuntzak egingo ditu, ta ebakuntzak egingo ditu, bere esku propioekin. Ebakuntzetan robotonetxek beharko luke ganora, lehen da bizi ipini diet guztiei benatik drogan, baina hildako gehiegi dago kirofanoetan gora, hau eta gero itzuliko da, hau eta gero itzuliko da, dena analogikora. Oian Eusue, Euskarak ze bilakaera izan du Araban 80. hamarkadatik ona? Bueno, igual 80 aurretik pixka bat ezerezetik gentozen, ez? Desagertu egin zen edo ia utxeraino, apuntu jakin batzuetan izan ezik, igual Aramaio, Legutio, Jaraldean zerbait. Eta orduan 60. hamarkadan hor nahiko bultzada eman zitzaion, euskaldunak ez ziren, baina euskaltzaleak ziren, gazte talde batzuek, ez? Hortik aurrera ja 80. hamarkadan, orduan, ez? Bertsolaritza ordutik esan dezak. Kobasulotik urten bezala edo egin zen. Pentsatzen genuen, baginela batzuk, baina 10.000 etzen iristen. Biztanleriaren 4% ez dela iristen, ez? Garai hartan. 21. urtean edo ja bestelakoa da egoera, ez? 2021an. 10.000 horiek, 10 bider koiztu dira, ez da? Baina, gutxi gora bera gaur egun, euskeraz ulertzeko gai, espada oso komplikatua, esaten dena behintzat, 50% izan daiteke, Araban gaur egun. Eta testu inguru horretan bertsolaritza non kokatu behar dugu? Erdi-erdian hasieratik hizkuntzaren berreskuratzeko prozesuarekin paraleloan. 82an sortu zituzten herrigune handienetan 2 bertsoeskola, Aiaraldeko bertsoeskola Laudion eta Gasteizko bertsoeskola Gasteizen, eta azkenean bazen euskalduntzen ari zen Araba horri arnasgune bat eta motore bat eta sorkuntzako espazio bat ematea. Bai, eta arnasgun esaten zen du bezalaxe, ez? Euskara soilik egin dezakezun leku batean, Euskarara bideratuko duzu azkenan zure komunikazioa eta zure gertuko jendearekin beste
beste modurik ez duzu. Eta zuen bizitzetan, bilakaera hori nola bizitu duzu, bai euskararena eta bai bertsolaritzarena? Bueno, nik adibidez ama hizkuntza dut euskara, eta egia esan ni umean itzela, eta amak beti gogorarazi izan ez, nola eskutik hiltzen nion, eta ama hori euskaraz ari da, ez? Niretzako zen, eta gaur egun ez da hori, gaur egun kaletik bazoz, eta jendeak euskaraz egiten du, seme-alabekin, gutxienez seme-alabekin, ez? Gero igual helduen arteko hizkuntza beste izan liteke, baina beste bilakara bada, ez? Ni Gasteizko bertso eskolan 80. hamarkadan sortu nintzen, eta egia esan niretzako konkretuki nire bizitzako historia ere bada. Orduan oso barrutik eta pasio handiz, eta bere gora bera guztien parte, eta hola bizi izan dugu, eta hola biziko dugula pentsatzen dut, etorkizunan ere. Bertsolaritzara igual euskarak lotu gaitu eta euskarak eta bertsolaritzak alderantziz ere bai, ezta? Araban bertsolaritzak eroratzeko indarguneak, ahulguneak eta aukerak aztertu dituzue, zein direla esango zenukete? Ikusi dugu ere helduen bertso eskola direla guzti honi eusten dioten soporteak, aterkiak, edo kabiak. Eta horiek sortzen asmatu dugu eta horiek zaintzen asmatu behar dugu etorkizunean. Bai, gazte edo aurren bertso eskola datozenen ez badago halako egiturarik difuminatu egiten da, ez? Eta galdu egiten direla, ez? Baina halako struktura bat badagoenean, helduak hor daudenean asko zerrezago mantentzen direla, ez? Gaur egun nahiko normal bizi deu. Euskerazko prentsa, egunerokoak euskaraz, periodikoak, aldizkariak, baina hain dela 25 urte etzan hain normala, eta hori ere bada helburu, ez? Informazioa euskaraz eukitzea eta euskaran normalizazioan eragitea hedabideen bidez. Kronikaren helburuetako bazan eta bada oraindik. Eta zergatik diot bada, adibidez, aurten atera berria da, Iñaki Jurrebaso soziolinguistikak 2 hitzaldi eman zitulak, kronikan, bat hemen bertan da bestia Hernanin, Biterin. Eta, berak egiten duen analisia, deno dakigu, euskeran kontrako erasuak eta zerrian, berak egiten duen analisia, orokorrean da, tipula baten metafora egiten du, eta esaten du, tipulan kanpoko kapak aigeala konpondu nahian, baina barrutik ari zaigula tipula usteltzen. Zuek, Astigarragakoa eta Hernanikoa, ustez 2 herri euskaldunak, zuen gunea tipula gune barrukoa da, bertso mundua, sagardo mundua, euskerazko prentsa, baina Astigarragan da Hernanin tipulan kapa pixka kanporateatzean zer somatzen duzue? Bertso eskola bera harturikan muga, 30 txikiren ardura, hori Astigarragan, baino ara duda, zigortzen dut erderaz mintzatzen dan ura, nik ere martxan daukat nere diktadura. Nik ere martxan daukat nere diktadura. Geita 10 ume eta zifra hilo, egindako kanpaina onaren merillo. Baina arnasguneetan ze erremerillo, diktadore jartzeak serillo, epe luzean agin ez digu balio. Epe luzean agin ez digu balio. Bai, oasi bat da bestea da laino, herri jontan hartu detain bat desengaino, dena horrelakoa ere ez da baino,
Atzo bineska gazte, euskeraz eta nio, ila iritsi nintzan zoriontzeraino. Ila iritsi nintzan zoriontzeraino. Hor iritsi zitzaizun lehen argi printza, ta zertzen alera edota baldintza, erabilera falta ta sobran jakintza, astiarran aldute euskeraz bai mintza, praktikatzeko leku ona da ipintza. Praktikatzeko leku ona da ipintza. Esperantza aldaukak sagardo txorrotan, nik jarratuko diat parkeko borrokan, zeren eta begila det guraso sortan, beti aiek erderaz eta olakotan, euskaldundu ez duen de eredu hortan. Euskaldundu ez duen de eredu hortan. Dena egiteko eta aldaketa batez, erdaldundu eginda parke hoien kaltez. Mintzo ginen sagardozta lagun elkartez, mozkor batek hizkuntzan izan oidun artez, inglesez hasten dira euskeraren partez. Inglesez hasten dira euskeraren partez. Uxue, Oiane, ze eman dio edo ze eman izan dio bertsolaritzak Arabari? Bueno, eman dio batzutan prestigio bat, eman dio visibilitate bat, eman dio iguale baita ere, nolabait esateko, eskualdeen arteko vertebraziorako tresna bat, agian euskararen bidez, kulturaren bidez, agian beste alor batzutan ez dagoena. Eta holako, ez, armasare bat eta eskualde guztiak edo gehienak ez lotzen ditugunak. Eman dio Aramaio ere, bertsolaritzak Arabari Aramaio eman dio. Ez dakite arlo ekonomikoan edo arlo gehienetan, Aramaio ez dago Arabarekin konektatua, erosotasunagatik, oiongoak Logroñorekin konektatzen diren bezala, Aramaiokoak Arrasaterekin konektatzen dira. Eta beraiek horrelaxe aitortzen dute baita, ez? Haiek galdetuta bertsolaritza, bertso eskolak lotu dituela Arabari eta Araba horrela ezagutu dutela, ez? Arabari buruz ari gara, baina kontuan hartu behar dugu, herri bakoitza desberdina dela, lurraldea bera ere modu berezi batean banatuta dagoela. Bai, 8 kuadria dira, Araban 8 kuadria gara, Trebiño kontatuta. Gaztela Leoni dagokiola politikoki, baina gure uartetxoa erdian, ez? Eta gaur egun Argantzon ikastolan bertsolaritza lantzen da, bertakoen aleginari esker ere, eta gure hiriburua Gasteiz da eta oso handia da, laugarren herria Agurain da, 5.000 biztanle ditu, hori oso herri txikia da, konparatuta beste herrialde batzutan daukagunarekin. Eta gero daude hori udalerri pilo bat 1.000 biztanle ingurukoak. Horre gauzak egitea, konplexua da. Hezkuntzari dagokionez, eskolak txikiak direla, kenduta Laudio, Amurrio, Gasteiz eta Agurainen badaudela 2-3 eskola edo 4, gainerakoetan dago eskola bakarra. Zorionez, eskola bakarra eta D eredukoa leku gehienetan. Bai, hori ere beste jomu bat izan da, ez? Aipatzen genuen 80ko hamarkadan 180 A eredua zegoela, ez? Dana gazteleraz ikasten zutela. Eta gaur egun bestelakoa dagoera, ez? 120 da A ereduan dagoena.
Baina egia da eskualde batzuk Araba Errioxa eta orain ari direla ereduratzen, ez? Eta bertsolaritza nola bizi da energia horretan? Bertsolaritza... Kuadriartekoa da isla oraintxe bertan, igual ez? Horrena. Bai, arnasgune bada, bilgune bada. Eskualde denetan talde bat. Bai, gizarteaneko fragmentatua dagoen garai honetan bada topagune bat, egia esan, ez da baztertzeko moduko zerbait hori. Eta gero bertso maila, bai entzulen ulertzeko gaitasuna ere asko handitu dira, azkeneko garaitan ordune, hori da, masa kritiko kalitatez asko sobe bat daukagu. Eli eta Manu lagunak dira. Azken aldian ugaritu dira gurean makrokontzertuak gutxienez urtebete aurretik sarrera hartu beharrekoak. Eli 2020erako sarrera salmenta noiz irekiko irrikitan dago, baina Manu ordea ez dauka inargi. Naizta egoera hau ez dugun begiko, ta aurre salmentekin gu horren kritiko, ta naizta falta den jo urte bat ta piko, sarrerak gaurkoan bertan erosita kito, bestela Rosalia ez dugu ikusiko. Urte eta piko falta, mesedez aiama, berriz sarrera eske, zatoz nire gana. Ematen du denbora, ez duzula lana, Rosalia la oreja, berdin zer esana. Eli orain ta hemen egin dezagun plana. Baina egin behar zara egoeran kokatu, sarrerak gaurkoan hartu behar dira barkatu. Zuk begia beti hor urrunean sartu, eta jada zurekin egin naiz nekatu, sarrerak agortzean gero ezkejatu. Sarrerak agortuta gero-gerokoa, orain gozatu behar hori da gakoa. Beitu eta non gauden galdera tontoa, hemen gustora nabil ta dut gustokoa, nik final honekin dut jadanik nahikoa. Horrekin hartu dizut hipiaren kutsu, hortik besarkada bat ta hortik bimusu. Zure neuronak pixkat airean dituzu, sarrerak erosiko ditut ta amultzu, etorkizun batean eskertuko duzu. Hipiatratza hartu, horrela naiz eta gaurko egunean jarri dut arreta. Pantalla aurrean zu, klik-klik eta erreta, bale ados egingo dugu orain salmenta, gero ondo prestatzeko biok errebenta. Zein dira atera dituzuen ondorioak? Lehenbizi familiekiko loturak lantzea, gurasoekiko harreman eta formazioaren bitartez, bertso mugimenduan parte hartzeko aukerak eskaintzeko. Egituratzea, aloidetzeko, helduen taldeak sortu eta mantentzea, kuadriartekoa baliatuz.
Tokian tokiko aliantzak indartu eta berriak sortzea, egiturak eta bera indartzeko. Bestelako eragile, elkarte eta edabidekin komunitatea egiten jarraitzeko. Formatu informalak eta esperimentazioan jarraitzea. Pilula txiki, eran bertsoa eskinez. Gazte bertsozaleei bertsolaritzaren bidez konektatzeko aukera puntualak ematea denborarekin komunitatean sartzeko pausua eman dezaten, hala nahi badute. Kolektiboa eta individuala uztartuz, bultzada bat ematea datorren belaunaldiari salto kualitatibo bat eman dezan. Hezkuntza komunitatearen konplizitatea lantzea posibleen tokietan behintzat, bertso eskolen arrobia hobeto kudeatzeko, ezin baita utzi bakarrik merkatuaren arauen menpe. Ara maioren garrantzia ez kontzientzia hartzea, zaindu eta sozializatzea. Gazteiz gaztentzako bilgune bezala indartzea. Eta 10. autonomia mantenduz, hitzarmen berriak lortzea, erakunde eta eragile ezberdinekin ekonomikoki proiektua burua eski izan dadin. Ibilbidean, kronikan ibilbidean, zehar bitxikeri desente izan dira, anekdota batzu bauzkagu, baina bat baukat nik barruan grabauta. Hernanin nola ezagutzen gintuzten, sorreran ibili ginen iurak. Ez naiz oso ondo goatzen, baina esango nuke PSeren zehan zala, lokalian zala, Kasal Pueblon. Talde gehienekin bilerak egiten ditun, da areare iritsi ginen, gure berri emateko eta behien berri izateko. Eta hala esan ziguten, erdera bizi-bizin. Sí, ya os conocemos, los del Crónica. El pequeño bertsolari, el grande y el otro. Eta el otro ninitzan. Toki guztietan izaten meditea, holakoak. Eta horrek, barrun urtetan, eragin itxeu. Eta gaur, publikoki salatu, eta horri buelta eman nahiko nioke, baina gaur ere esan ziaten, bai, kronikan ingurun ibilidean bertsolarin bertso saioa, eta zu gai jartzen. Gaur el otro. Orduan, neonek nola ezin dean defendatu, besteen ahotsik onena, abokatua, Maialen hartukoet. Markada gero kronikan ere norbera zer dan nabari, pesen ere deitu beharra el pequeño bersolari. Irazutani ibiltzen ginean gure karpeta eta guzi, isilik egonagatik beti el otro nagusi. Baina el pequeño eta el grande sona handia zuena, eta el otro beti izaten da lana egiten duena. Arrazoi dezu horretan beti, bazeukan bere pixua, importantea balitza zerbait, el otroria bisua. Irazu aurretik juaten zanta, ni berriz nere kasaka, eta aritzek naizuna egin disimuluan pasata. Casa del Pueblo hauek ezautu, pentsatu zazu ezer den, ta ezautuko alzintuzkete EAJ-an ta HB-en. Baina eskerrak jendea gero bazetorren zuzentzera, haze sustoak batzuk zetozen argazki oinak kentzera. Ta publizista guretzatetzen el otro edo zesuma, aseratik hanbera izan baizen dirua ekartzen zuna. Ta diru kontuk aritzek egin norbaitek beharko aberba, zuen gatikan baldin balitza aspaldi jozun kiebra. Ez
ezin ziteken unaita biloi askoz gehiago eskatu. Gure lanazan tinta botata gastatu eta gastatu. Baina denetik jakiterikan nola ez dagon munduan, irazu zerbait ondo egin gendun garaian utzi genduan. Eta alako ondoren ikan ja ez da gertatzen egun. Ze kolorea sartu zenean, orduan txe utzi gendu. Udaberriaren atarian iristen dira lehenengo eskolarteko saioak, eta urtaro osoan izango da gazteak bertxotan entzuteko aukera. Bertxozale elkarteak eta ikastolen elkarteak elkarrekin antolatzen dituzte eskolartekoak. Gipuzkoarrak izan dira goiztiarrenak eta ondoren egingo dira gainontzeko herrialdetako saioak. Hona hemen Egi Arrotegi Gipuzkoako txapeldunaren agurra. Itxuraz nahiko zuzen, jo omen dut tiro. Baina nik ez dut sarri egiten ta bingo. Inoiz ere enitzen horren gora igo. Orain senti dezaket nahikoa bertigo. Inoiz ere enitzen horren gora igo. Ta bazpare kontatu puntuak berriro. Esan dugu, master amaierako lana bukatu duzuela, baina etorkizunera begira zer? Bueno, aipatu ditugun puntu horiekin, 3 proiektu jarri ditugu martxan. Hemen Izaskun Arrue kulturguneak beste eragile batzurekin batera bagare beka eman digu, bioi. Eta, proiektu piloto batzuk jarri ditugu. Nunbaitetik hasteko ere, atera ditugun ondorio egitatik, guazen, probatzera gauza berri batzuk, eta ebaluatzea funtzionatzen duten, eta etorkitzuneko ze pista ematen diguten. Eta gogoeta bat ere egingo dugu hemen Izaskun Arruen bertan, ikusita pixkat iparraldeko esperientzia, libertimentuen esperientzia eta urten egindako arabazo zuen hegaldiarekin, ber ze ondorio ateratzen ditugu. Pixka xaxatzea izan da gure helburua. Kuadrilla arteko ere izan berri da, nola joan da, aurtengoa? Bueno, ederra esango dugu, ez? Berriz ere eraberritua etorri da. Berrikuntza handi bat izan du. Gurean bertsolaritzak hori badauka zerbait bizia dela eta eskaera edo momentuaren arabera ere eraldatzen duena. Eta kuadrilla artekoak uzten dugu askatasun oso hartarako, ez? Eta urtetan zehar egon da lehia ez lehia hori eztabaidagai. Eta lehen aldiz biak uztartu nahi izan ditugu. 14 bertso egun egin dira eskualde guztietan. Eta gero ja lehiara joan gara, ez? 4 final erdi eta finala. 14 bertso egun horiek oso guk egin ditugun gogoetatik gertu daude eta izan dira komunitatea eraikitzeko egunak. Hitzetik hortzeran gonbidatu guzti galdetzen diegu, ea zein den euren bertsoaldi kutxuna, zuena zein da? Gune genituna Aramaiokak pixkat omen du, eta agian ez zaio gustatuko, daño Peru Abarrategiren txapela jantzita gero kantatutako agurra iruditzen zaigu, esan ditugun gauza asko transmititzen dituela oso modu sentituan eta alaiean eta... Bertso hori entzunez agurtuko zaituztegu, Oiane Perea eta Uxue Diaz Bezerio. Eskerrik asko eta laster arte. Zuei. Ondo izan, bai. Eskerrik asko zuei. Eskakizun txikitxo bat aterako dut plazara, naizara maixota oion,
ezten berdin behar bada, probintzi txiki honek du, bere-berea euskara, batzuek ahaztu arren, gu ere euskaldun gara, beraz konpleju guztiak doazela pikutara, ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba, ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba, merezi duen moduan, zaindu zazue Araba. Behin gorbeiaren puntan, izan nuen ametsa, ederra izango zela, gaur egun dugun fetxa, naiz buruz burokonek, sortu dezak estresa, polita izan da, kuadrillaren babesa, Araban baditugu, mila kantari mota, tente ibili gara, gaur konplexoaren kontra, baina bertzoz Araba, osoak du erronka, kuadrillarteko mene, egin dezagun topa. Gaurko programa bukatzeko, Irantzu Idoateren bertso sorta izango dugu. Antxetateari buruz arituko zaigu besteak beste. Beti bezala, Manes Pagola musikariak lagundurik. Gozatu! Psikologoak ejan zizunak zeni ezaion tamaina, berak hartu aintzin gaina. Iraganera begira soilik uler liteke oraina, uler liteke oraina. Ezin poliki arnastu lasai, bi malko txiki eta begiak blai, oroitu zira klasean nola zinen guzien ikigai, zinen guzien ikigai. Irain artean zenbat iseka gorputzarekiko epai, umeak umeen etxai, hitzez ez zira oroitzen baina senditu zinuenaz bai, senditu zinuenaz bai. Bildu eskuak papo gainera, arnaz estuak sortu minera, lehen musuak ta lehen maitasuna, zenbat bizipen minbera, zenbat bizipen minbera. Lehen ajeman heteroetan ilusioen gainbera, ta berriz irudi bera. Posible altzen ajemantzea berdinetik berdinera, berdin
Hainbat alditan isildu ziren urrundu nahian liskarrez. Urrundu nahian liskarrez. Egunak betez ala zabiltza konpainiaren beharrez, ardurez egin beharrez. Naiz eta gaua pasako duzun bakarrik eta nigarrez. Bakarrik eta nigarrez. Barneratu ez da ezin irten, barneko utxez nahi ta ezinken, hasierako bolakikia nola haunditzen ari den, nola haunditzen ari den. Pentsatzen hasi eta atzean une oro da sufrimen, ta etzinuke jakinen. Noizbait benetan zoriontsua ere izan ote ziren, ere izan ote ziren. Bilora zepan sartu zahora, azken atxetan burua gora, berri zaintzina egin nahi duzu, naiz eta ez jakin nora, naiz eta ez jakin nora. Zinen aujari eman ezkero, sendatu dadin denbora, beharko den erritmora. Zauriek zugan iraunik ere mina desagertuko da, mina desagertuko